Vector X muturreko kirolean diharduten profesionalen elkarteak freerideko 2 lehiaketa antolatu ditu oraintsu. Penintsulako esanguratsuenetakoak dira eta Lleidako Pirinioetan jokatu dira biak ere. Martxoko lehen asteburuan Energy Freeride antolatu zuten Aran Ibarrean. Guztira 49 parte hartzaile aritu ziren snowboardlariak, eskiatzaileak eta telemarkerrak batuta. Baziberreko tontorreraino oinez igo ziren denak estilorik eta teknikarik onena erakusteko. Jauziak egin zituzten, arrokak, labarrak eta erlaitzak gainditu. Hori guztia elur hautsetan birak egiten zituzten bitartean. Baina 16 bakarrik itzuli ziren Baziberreko tontorrera helikopteroz oraingoan finalak jokatzeko. Jordi Tenas gaztea izan zen protagonistetako bat eta eski kategorian nagusitu zen. Nesketan Raquel Alburquerque izan zen onena. Ramon Barbe eskarmentu handiko veteranoa eta Andrea Arkainiz izan ziren garaileak snowboardean. Eta Adrian Millan, telemark proban. Hilabete geroago jokatu zen Indomit Freeride proba Tabaskaneko mendietan. Bi egunez, nor baino nor gehiago aritu ziren parte hartzaileak. Free Night izenekoa jokatu zen lehenengo freestyleko proba, baina gauez. Titulua eskuratzeko eskiatzaileek 10 metroko jauzia egin behar zuten, jump bat eta wall ride-a. Ikuskizuna erabatekoa izan zen eta The Catalyst DJ ospetsuek ere gaua girotu zuten. Irabazleek 5 puntu zituzten sailkapen nagusirako. Proba nagusia dudabarik freeridekoa izan zen. Biharamunean jokatu zen eguraldi ederra lagun. Tabaskaneko ipar isurialdera igo ziren lasai asko lehiakideak eta han 20 zentimetroko elur hautsa zuten zain. Azpian baina erabat izoztuta zegoen elurra eta horrek jakina jaitsierak zaildu zituen. Baten batek eroriko mingarria ere hartu zuen. Paul Siljamak freeride ikuskizuna eskaini zuen, lerro konplikatua eginda. Sekulako kontrola izan zuen jaitsiera osoan eta bukaeran 15 metroko jauzi ikusgarria egin zuen. Proba irabazi zuen, baina Indomit proban garaile izateko jaitsiera txinatarrean toki ona lortu beharra zegoen. Alegia, denak elkarrekin egindako jaitsiera da. Mendi osoa erabilita. Azkenean, Adrian Millanek eraman zuen garaipena izan ere, freeride proba irabazi zuen. Jaitsiera txinatarreko garaile izan zen, eta freeride proban ere lerro arina eta jauzi bikaina egin zuen. Aitzol Larrañaga gailendu zen snowboard kategorian, bukaera ikusgarriko lerro ausarta eginda. Nesketan, Aran Sanabriak irabazi zuen eski kategorian eta Ana Salvadorrek snowboardean.